preso bat gero bestea Apirringarrez banatua ere Amarrura da gure ama Zaindu gure lurra Dantza dezagun mugitu zaitez Nebidetik oihartzuna entzun dezagun Altxatu zaitez Salto, irri, dantza zaindu dezagun Esnatu zaitez Gure galerak behar gaitu jaso dezagun Mugitu zaitez Bat, bi, hiru La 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 Esnatu zaitez lagundu La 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 Wow La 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 Esnatu zaitez lagundu La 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 Wow Dantza dezagun mugitu zaitez Nebidetik oihartzuna entzun dezagun Altxatu zaitez Salto, irri, dantza zaindu dezagun Esnatu zaitez Gure galerak behar gaitu jaso dezagun Mugitu zaitez Bat, bi, hiru La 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 Esnatu zaitez lagundu La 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 Wow La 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 Esnatu zaitez lagundu La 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 Wow Zabaldu begiak, begira gure mundua Zabaldu begiak, wow Menua Urte betetzeak Kantuak Proiektuak Herriko agenda Eguraldia Kultura Asmakizunak Eta askoz gehiago Bergarapiko irratia Kaixo lagunok, arratsaldeon, zabaldu belarriak eta esna zaitezte. Ongi etorri gaurko irratzaiora. Gaur abenduak 18 laugarren mailako A taldeko ikasleak arituko gara hizketan. Gaurko irratsaioa 2024ko azkena izango da. Hemen mikrofonetan nahi eta Josue ari gara aurkezle lanetan. Gaurko irratsaio polita daukagu. Beraz, belarria zabalu eta adi egon. Hemen ditugu lehenengo partaideak, nortzuk zarete? Kaixo, gu Ferdaus eta Janpier gara. Eta zer ekarri diguzue? Iruleko honetan landu dugu proiektua aurkeztera gatoz. Aurrera nahi duzuenean. Janari soberakinekin egiten dena aztertu eta ikertu dugu. Aste batean eskolan ikutu gabe geratzen den janaria neurtu dugu. Lan handia egin ondoren sobratzen den janaria zaborrontzira bota beharrean aprobetxatzeko irtenbide bat aurkitu dugu. Gure proposapena herrian makina bat jartzea da, horrela janaria aprobetxatzeko eta beharra daukan jendeak janaria eskuragarri izango du. Ez da alzaizue idea ona iruditzen, janari zaborrontzi organikora ez makinara bai. Lan bikaina eskerrik asko. Prest ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete?
Kaixo, gu Eneko eta Alexandro gara. Eta zer ekarri diguzue? Aste honetan laugarren mailako ikasleak izango ditugun ekintzak azaldu nahi dizkizuegu. Gaur, udaletxera joan gara proiektua aurkeztera eta gure proposamena azaltzera. Abenduaren 19an, laugarren mailakoak Saldasaro egoitzara eta eguneko zentrora joango gara Gabon kanta abestera. Laster, Gabonak izango dira eta bertan dagoen jendea girotzeko asmoa dugu beraiekin abesti batzuk abestuz. Ondo pasau porrak lagun eta familiakoekin. Lamikaina, berdin. Hemen ditugu urrengo partaideak. Nortzuk zarete? Gu Luzia eta June gara. Eta zer ekarri diguzue? Guk biharko menua aipatuko dugu. Aurrera, nahi duzuena. Lehengo platera txitxirioak eta bigarren platera legatz freskoa labean Cesar ensaladarekin. Eta postrea fruta izango da. On egin eta gogoratu jangeran lasai eta jator egoten. Urrengo esatariak zer ekarriko dute, nortzuk izango dira? Kaixo, gu Alma eta Fatima gara. Tartetxo honetan urteak beteko dituztenen zerrenda ekarri dugu. Abenduaren 16tik 22ra urteak beteko dituztenen izenak aipatuko ditugu. Aurrera, nahi duzuenean. HH3Dko Raja Ahmed Asman abenduaren 22an 3 urte beteko ditu. LH1Dko Alane Moraiz Castaño abenduaren 21an 6 urte beteko ditu. LH1Bko Kaos Arteaga del Amok gaur 6 urte bete ditu. LH2Ako Daniel Aneiez Herrera gaur 7 urte bete ditu. LH2Bko Mohamed Aritz gaur 7 urte bete ditu. LH5Bko Franklin Alexander Morio Zalala abenduaren 16an 11 urte bete zituen. LH4Dko Alejandro Jose Rosak abenduaren 22an 10 urte beteko ditu. LH4Dko Paule Barluzeak abenduaren 17an 9 urte bete zituen. LH5Ako Marcos Lorenzok gaur 10 urte bete ditu. LH5Ako Julen Ramosek abenduaren 17an 10 urte bete zituen. LH5Ako Markel Pérez Cortesek abenduaren 21an 11 urte beteko ditu. LH5Bko Valentina Silva del Menezesek abenduaren 22an 10 urte beteko ditu. Zorionak eta ondo pasa zuen urte betetze eguna. Pozak txoratzen natorni. Urrengo esatariak, zuek presaudete beraiekin momentu polit bat igarotzeko, aurrera! Gu, Ane, Ian Carlos, Irati eta Niuma gara. Eta zer ekarri diguzue? Txisteak eta ezetz asmatu tartea aurkeztuko dugu. Presaudete barre pixka bat egiteko? Aurrera, nahi duzuenean. Ama, eskolan despistatua deitzen didate. Aizu aurra, joan zaitez zure amaren gana. Jaimitoren amak esan dio Jaimitori. Etor zaitez, ni eta zure aitaren arteko ezkontzaren argazkiak erakutziko dizkizut. Begira, hau da zure aita. Hori? Erantzun dio Jaimitok. Nor da orduan gurekin bizi den lodikote eta burusoil hori? Gizon bat medikuaren gana joan zen eta esan zion. Mediku jauna arazo bat daukat.
nire puzkarrek ez dute zainik. Hori ez da posible. Bota ezazu bat oraintxe. Prrr. Hori oso larria da. Ebakuntza bat behar duzu. Ipurdian, ez gizona, ez sudurrean. Orain ezetz asmatu tartetxoa izango dugu. Belarriak prest eta burua erne. Aurreko asteko irabazleak hauek dira. LH3ako Nora Ulibarri da eta LH4ako Alma Reskalbo da. Aste honetako asmakizunak hauek izango dira. LH1, 2 eta 3ko ikaslentzat. Txarto portatuz gero ez duzu oparirik espero. Gauza beltz bat ekarriko dizu lentzerok. Zer da? Orain errepikatuko dut. Txarto portatuz gero ez duzu oparirik espero. Gauza beltz bat ekarriko dizu lentzerok. Zer da? LH4, 5 eta 6ko ikaslentzat tipi tapa. Tapa tiki zerrote den nordaki, gizon txiki txapel handi zer da, orain errepikatuko dut. Tipi tapa, tapa tiki zerrote den nordaki, gizon txiki txapel handi zer da. Primeran eskerrik asko. Bukatzeko azker partaia ditugu hemen. Kaixo, nortu zarete? Kaixo, gu Ian eta Jasin gara. Abenduaren 20ko programaketa salduko dizuegu. 9:00 ordu batetara, Olentzero eta Mario Domingi etorriko dira gure eskolara. 2 urteko eta 3. mailako aurrekin egongo dira hasiera batean. 12 laurdenean, denok patiroa jaitzeko gara familiakoekin eta eguneko zentrokoekin neguko oporretako kantak abestera. Eskerrik asko gure eratzaio antzutik gaitik ondo pasa oporrak familia eta lagunekin disfrutatzeko aprobetxatu bueltan berriro ere eskolan elkartuko gara. Aio! Bat, bi, iru, lau, elurratea duan, zakua lepoan, ibili beharko dugu aurtengo neguan. Elurratea duan, zakua lepoan, ibili beharko dugu aurtengo neguan. Reau, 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 reak eta plau, hau deku moria, utzi ale batera euskaldun jendia. Reau, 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 reak eta plau, hau deku moria, utzi ale batera euskaldun jendia. Elurratea duan, zakua lepoan, ibili beharko dugu aurtengo neguan. Elurratea duan, zakua lepoan, ibili beharko dugu aurtengo neguan. Reau, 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 reak eta plau, hau deku moria, utzi ale batera euskaldun jendia. Reau, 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 reak eta plau, hau deku moria, utzi ale batera euskaldun jendia. Utzi ale batera euskaldun jendia. Utzi ale batera euskaldun jendia. Bideo hau eta beste asko ikusi nahi bat dituzu, jaitsi gure apa. App Store eta Google Playen eskuragarri. Ez galdu! 1, 2, 3, 4, goazen! Goazen!